Arluxet iztegi entziklopedikoak onela definitzen du gaurko hitza. Azalore, izena, bat, botanikan, kolore zuriko infloresentzia hipertrofiko eta jangarria duen azabarietatea. Bi, mikologian, poliporaleen ordenako eta esparasiz generoko onkio basidiomikotinoen izen arrunta. Fruitu gorputza handia da eta azalorearen itxura du. Ez dira jangarriak. Guk lehenengo adierari erreparatuko diogu. Kolore zuriko, infloresentzia hipertrofiko eta jangarria duen aza barietatea. Uzei eta labairu ikastegia izteietan begiratuta, ondorengo sinonimoak topatu ditugu azalore itzaren Azalili, loraza. Hainbat izteitara jo dugu, beste hizkuntza batzuetan nola esaten den jakiteko, horra hor gaztelaniaz, Frantsesez, portugesez eta ingelesez. Emil Solaren Parisen Sabela liburutik pasarte bat hartu dugu gaurkoitza testuinguruan kokatzeko. Itzulpena Carlos Zabalarena da. Azaloren mamizuri guriak ernamuintzen ziren arrosaitzel batzuen antzera osto handi berdeen erdian eta emazte gaien lore sortak ziruditen sekulako jardinera batzuetan lerrokaturik.